topagunetik Elgoibar eta Elgoibarko izarra zela ikusten da zioen, zela ikusten da. Ni lehenengo txundituta da. Ikusi dudan egin txundituta da, emozionatuta, begirada atzera botatzen ez gaudu dituta. Hiru hitzetan josin nahi nuen ere mezua gaur. Lehenengo da zorionak. Zorionak bete-betean. 50 urte asko dira. 50 urte beteta dauzkaguna badakigu hori. Eta bereziki zorionak duela 50 urte oso zaila zelako orduko intuiziura eta orduko ikuspegiura eukitzea. Oso zaila zen. Euskal Elkarteak 20 urte beranduago sortu ziren. Eta horren ikusi dugu, Elgoibarko izarra zertarako fundatu zen, zer moralak igotzeko, eta ezintzen esan euskararen alde egiteko. Urte batzutan Madriden bizizan dago naiz, Franco ere bizi zela, bertan bizi, ez ginen auzokoa, baina bertan bizi ginen. Eta euskeraz elkartu alizateko euskal mezak montatu ere zaten genituen, ezintzen euskara elkarterik, euskararen inguruko elkarterik antolatu. Beraz, duela 50 urte, kemena, intuizioa eta antizipazioa egitzea Elgoibarko izarra sortzeko da, benetan zoriontzeko eta bihotz-bihotzetik euskaltzaren moduan. Bigarren hitza, mila esker. Mila esker, 50 urte horietan dindago lan guztiagatik, eta mila esker baita ere, gidaritza tokatu zenean, eta aurrean ibiltzea lehenengo txampan gidari izatea tokatu zenean, gidari izan zinetelako, eta ero mila esker, beste batzuk ere bidean jarri zirenean, eta talde antolatu zenean, taldera biltzeko gaitasuna ontzelako, eskuzabaltasuna, hori ere oso eskertzekoa. Eta hirugarren hitza izan litzateke animo. Duela 50 urte, Elgoibarko plazan zaila zen, euskara zentzute home bat, eta gaur egon hori ohikoa da, eta barra-barra entzuten da. Baina oraindik asko dago egiteko, eta gainera beti egin beharko da. Euskarak, Euskal Herria txiki izatea aukeratu dugu neurri batean, eta horrek baditu bere abantaila handiak, hurbiltasunak, baina baditu baita ere bere betirako lana da hori. Ruperrek kantatzen zuelen, ze zaila den euskaldun izatea, zaila ez, lan bada, gustora eten duguna. Baina, animoak eman da izkitzuet, ze iruditzen zait euskararen etorkizuna irabazteko daukagu, baina irabazteko moduan gaude. Bi elementuak, gauda, ezin dugu lasaitu, lanean jarraitu beharko dugu, gauza asko inbar da horrendik, baina egiteko moduan gaude. Momentu honetan, Euskalgintzan oso momentu berezia bizitzen ari gara, gogoetan, berrikuntzan, begirada luzatzen ari gara, jakiteko nundin hori doazen gauzak, ari gara berrantolatzen, birfundatzen, birrasmatzen, nun egon nahi genduken, 50 urte barru, nun nahi genduken euskara eta hiztun komunitate egotea. Horretan ari gara, eta hortik elkarlan handia sortzen ari dira, Euskalgintzako eragileen artean, Euskalgintza eta erakunde, gizarteko Euskalgintza eta erakundetako Euskalgintzaren artean, aliantza handia sortzen ari dira, aukera handiak datoz, baina lan asko inberko da. Beraz, animo, olatu handiri badator, baina olatu handi hori berriz ere hartzeko gai izan zaitezen. Beraz, esan dagoa. Zorionak, mila esker, eta animo.